Balen Muñoz, eszenografoa eta zuzendaria da. Bergararrak urtiak daramatza, San Martinen heriotzaren errepresentazio horretan lanian eta gurekin da. Arratsaldeon, Balen. Arratsaldeon. Zenbat urte daroiazu buelta horretan San Martinen inguruan? Temanekin 97an izan zen San Martinen heriotzaren 400 urtemuga. Eta orduan sartu nintzen, egin genuen ikuskizun berezi bat, eta orduan sartu nintzen sakonki aztertzen San Martinen biografia eta herriko jaixan gauza guztiak. Eta ordutik ona, ez naiz gelditzu. Bai, ze 200. urte horren hori uste dut 97 hortan, hemen akontezimentu bat izan zen, ezta? Eta olako mugarri bat ere bai, ez? Errepresentazio horretan, eta zenaiz eta uste dut 77tik edo egiten dan errepresentazio hori eta hor buelta bat egon zen, ezta? Bai, azkenian gure danborra da izan 57an. Eta 77an, gutxi gora bera, sartu zeben elementu niretako oso originala dana eta oso berezisa, gure berezitasuna, esango nuke, eta dala Japoniako estampak sartzia danborra da barruan. Musika berezisa, Japoneko musika, hemengo Miguel González Bastida indakoa, baina Japoneko soinuekin eta orduan sartu zen hori. Eta urte batzuk iraun zeban, baina urte batzutan galdu izan representazio hori edo zati hori, gehixen asuntua, fraideak agertzia eta alako gauzak. Eta orduan 97an, esan du bezala, representazio horrekin berpiztu izan. Eta orduan berreskuratu ginen erropa guztia, eta inkluso ingenuen erropa berrixa, konkretamente orduan bakarrik zegoan eumiendako erropa, zegoan bakarrik, eta guk sartu genuen bebai nausixendako erropa, eta ordutik ona ja berri sartu zen representazioa, zelabaitz, eta ordutik hor mantentzen da. Eta inkluso umien damorra dan, Japonien gaia askoz be garrantzi gehiago dauka. Ume gehienak japoniarrez jantzitza joaten dira, eta orduan hori berazitzen handixa da. Jentia leku gehienetan, zela damorra da Donostiako jaixen kopia zela dan, jente gehienak itzen dago, herri gehienak, itzen da antzerako gauzabak, soldauak, eta hemen, eta gu daukago ikutu berezi hori, eta hemen soldau dira japoniarrak. Eta hori da, netako oso gauza politxa da, gainera badauka bere zentu historikoa daukalako. Eta gainera San Martinak, pixua badakoi, ez da, herrixan bai, esan dugu, tamorran jente pila bate parte hartzen dauela, hor errepresentazio horretan hainbat zai, ez da? Bai, danborrako zean 500 bat pertsona parte hartzen dabe, gehiago, 600 banda kontautatza, eta bakarrik representazioan 40 bat pertsona urtetzen ga. Danbor joliak, soldauak, fraideak, gehixak bebai, eta hor 40 pertsona urtetzen ga. Aldaketa asko bizi izan ditu, edo urtero aldatzen da, arrazoi diferentiak tarteko edo? Bai, lehenengo, lehen zan, representazioan asuntua gauza oso txikixa. Urte batzutan, azkenengo urtetan, bentsat nagusixen danborradan jente gutxi parte hartzen zaban representazioan, estampan. Baina 2012an urte horren garrantzitsua izan zen, badauka bere garrantzia San Martinen kanonizazioarekin eta orduan berpiztu izan pixka bat gehiago, eta ordutik ona jente gehiago hartzen dugu parte representazio horretan, estampa horretan. Eta ja urtetzen da danborra da independente moduan, danborra da japoniarra, nausixen danborra da japoniarra, hori gauza berezisa da. Eta gero representazioan gauza aldaketak egin ditugu,
gauza batzuk. Lehengo urtetan itxen genuen frontoiko ikuskizunetik hartutako estampa han repetidu, baina gero ikusten zen oso dramatismo gehiegi zaukala eta oin izin dugu beste modu baten, eta halako gauzak... Gainera uste dut egun horretan, zoritxarrez, normalian egualdi txarra egiten dutzuela eta beti bilibier zate zaila plan diferentia, eta beti edo hori da, gehienetan B planaren alde. Bai, gehienetan egualdi txarra eta A eta B esaten dugu, eta normalmente B izan da gehienetan plan B egin dugu, eta aurten dirudienez egualdi hona izango da, pena da, baina hola da. Eta aurten bertan bera gelditu da, ez da ingo? Ezagin momentun baten, pentsau zein benga ingo da, beste modu honetan edo ibili zain horretan lanian. Bai, oso idea ona sartu, orduko zeakin, arutegiekin, oso idea ona urten zen, halako berzino bat itxeko, oso ondo antolatuta. Uztaila inguru hartan, ez da? Baina azkenian gero aldatu zen bere beziz arutegia, egoera be aldatu da, eta azkenian erabakitxe izan da zero izatea, zero aspotzea. Pena sartuko zebela, ez da? Bai, oso pena hundixa bai. Bueno, datorren urtera behira jarri behar, edo? A ber, normalizatzen da. Honek, zuretzat bereziki, ez da, San Martinen eriotza honek eta martiri honek eta badauka esan nahi handixa, Bergara Raskorendako moduan, baina zuretako honen bueltan zabitzelako duela urte askotatik eta gainera uste dut Nagasakira bertara ere joan zarelan, badauela museo bat, San Martinean ez, beste 26 horiekin batera ez da. Hori da. Eta ara ere bizitza egin dozu eta hori bepentzatzen dozu zuretako polita dela. Bai, niretako oso gai kuriosua zen, eukitzia orduko aventurero bat azkenian joan zala Alcalá Henarezen, gero ati Sevillara, Sevillatik Nueva España dana, oin Mexiko dana, gero Mexikotik Los Luzones, Filipinas dana, eta Filipinasetik Japonera. Eta orduan, nik liuzinan neukan, itxeko berak indako bidaia itxeko, eta nik neban, justu alrebe, bera sartu zen Kioton, eta Kiototik Osakatik pasatzen Nagasakin hil zuten, eta nik neban nire maztiarekin alrebez, Nagasakin hasi, Osaka, eta gero Kioto be ezagutu, eta ikusi neban bere bidea, baina alrebezin da. Eta ze sensazioekin itzuli zinen ara, zela bizi dauean, bakarri museo bat egotiarena, ez? Bastan nahikoa da. Museo bat eta eliza txiki bat. Oso modernua, ze justo bomba atomikoa, han bertan isa ondik kilometro batera izan zen, eta han precisamente dago beste museo bat, bomba museoa, hori ospatzeko edo hori gogoratzeko. Eta museo horrek badauka bizitari asko, baina gehiago dauka baino martirien museo hau. Eta dauka oso gauza kuriosua da, museo txiki bada, baina bere fatxada antza handia dauka Arantzazuko zeekin, apostolekin, bakarrik modu realistan, 26 martiriak han ikusten dira, San Martin bera bebe dago. Eta gero dago eliza bat, eta eliza oso ikusten da oso txikixa da, baina antza handia dauka Gaudiren obrekin eta oso gauza interesgarria da. Eta zer ikusten zuan halako garrantzia dakola? Bueno, ez nuke esango, gero dago beste katedral bat. Pentsau behar da, erlijio katolikoa, honek izan ziela lehenengo martiriak, baina gero urrengo mendu horrenean desagertu izan, desagertu arraz izan kristautasuna handik, ez? Baina zela Nagasaki zeukan zan puntu bakarra zeukala Portugalekin eta hemengo herrialdekin lotura zeukana, tolera egin zeben pixka bat erlijio katolikoa. Eta orduan dago puntu bat, eta orduan jesuite dauke eskola bat, ikasle gehixenak die budistak.
edo, baina sintoistak bezala, edo bixetan. Baina badauka, prestigio badauka, jesuiten ikasketak, eta badago presentzia, oso txikixa da presentzia, izatez, esaten da benez, bizitari gehiago da koreakoak japoniekoa baino, hango, Korean gehiago da, katoliko gehiago da. Bale, nahi duzu San Martinek egin bide hori, ez dakiguna ziur da, jatorrixa nungoa da, ez? Eta hemen badago gatazka bat, Bergararren eta Beasaindarren artean, baina... Baina gu figo kantatzen dugu urtero, San Martín de Agirre, hijo de Vergara, siempre será. Eta hortan... Horria zalantzeik ez da. Ja, ez da zalantzeik. Hori hola da. Beasainen ez da kantatzen. Bale, eskerrik asko. Gaur danborra dira etxeetatik, ez dakit parte hartuko duzu? Hombre, claro, bai. Duda barik, ez da? Bai, hombre, duda barik. Mila esker gurekin erateatik. Zuei mila esker. Eta inzuzen danborra da kontuak izango ditugu jarraixa.